negarrez Erlinduta zubiontako barriez Jantzi nintzen Arratsaldeon guztioi eta ongi etorriak izan zaiteztela Beterriko Liburu Orokozko Literatura Aipamenaren 13. edizio honetara. 111 Akademiako kideek 2008ko Beterriko Liburu izendatu duten obra saritzeko bildu gara gaur hemen. Zorionak eman nahi dizkiot Angel Lertxundiri Gipuzkoako Foru Aldundiaren izenean, bigarren aldiz jaso duelako Beterriko Liburua. Denok ondo gogoan dugunez, 2002an Zorion perfektua hautatu baitzuten bat beterritar irakurleek urteko liburu honena. Zoaz infernura Laztana liburua aurkeztu zuenean, injustizia literario baten ondorioa zela entzun nion Andu Lertxundiri. Aitortu zuen 31 urte lehenago ipuin bat idatzi zuela, liburu honen antzera emakume baten sufrimenduaren gainean egina. Jaso dituen kritiken errepasoa egiten aritu naiz, gehienek aitortzen dute liburua erraz irakurtzen dela, tramak irakurlea aise harrapatzen duela, eta novela beltzaren baliabide literarioi esker liburu atxigin bat gertatzen dela. Ez zait merezimendu makala iruditzen, halako gai gordin bat begin biztan jarri nahi duen liburu batez ari galera. Esker mila handi bat, eman nahi diet, 111 Akademiako kideei, Beterriko liburuaren inguruan irakurle aditu eta zorrotzen multzo eder bat sortu dutelako. Opa dizuet urte luzetan bide horri jarraitzea. Zorionak berriro ere Angel Lertxundiri. Aurten adirazi behar dean hasi ez da eskerrona. Eskerrona lehenik Gipuzkoako Foru Aldundiari eta Estibaliz Alkorta zuzendariari Beterriko Liburua saria sortu genuen urtetik beretik Gipuzkoako Foru Aldundiak bere laguntza eman digulako eta urte hauetan guztietan presente egondalako sari honetan. Baina aurten bereziki oso bereziki eskerrak eman nahi dizkiot Eusko Jaurlaritzako Kultura Sailari. Eta, nahiko bakana da gaurko ekitaldi hau, ze Larramendi Bazkunaren 17 urteko historian ez gogoratzen inungo ekitaldirik hizkuntza politikarako zuzendaritza talde ila osoa bertan izan danik. Eta 3 lagun zaharrak espanitu inpresioak seko mutututa utziko ninduke hasieratik. Baina, horri eskerrak. Beraz, guztiz bakana izango da, hau, eta hori aprobetxatu behar dut eskerrak eta benetako eskerrak dira hauek. Eta gainera, esan behar dut, aurten gainera, Eusko Jaurlaritzako Kultura Sailak dirulaguntza berezi bat ere eman digula, 111 akademia honek, Euskal Herri osoko akademiak iden lana koordinatu behar duen akademia horrek, etorkizun hurbilean Andoainen bertan egoitza bat izan dezan. Eta egoitza hori gauzatu eta martxan jarri ahal izateko Eusko Jaurlaritzako Kultura Sailak eman digu ohikoaz gain dirulaguntza berezi bat. Eta gatozen saritutako lanea, Angel Lertxundi da, saritutako idazlea, eta Zoaz infernura Laztana, saritutako obra. Eta gure ohitura saria banatzeko unean izaten da pixka bat gure oinarri diran irakurleek urtean zehar obra honi buruz adirazi dutena, labur bada ere pixka bat gogoratzea. Zoaz infernura Laztana, Angel Lertxundi itzuli da beste maisulan batekin. Primeran azaltzen du nola sufritzen duen emakume batek etengabe tratu txarrak ematen dizkion senar batekin. Bukaerak antz handia du, postariak 2 aldiz deitzen du liburuarenarekin. Angel Lertxundiren liburuak lehenengo horritik harrapatu nau. Gai delikatua, nolabait esateko, aukeratu du idazleak bere azken lana idazteko. Egia da aktualitateko gaia dela, zoritxarrez, eta egunero zerbait irakurtzen edo entzuten dugula gai horri buruz. Eta geratzen zaigun gauza bakarra da, sarituari Angel Lertxundiri bere saria ematea, gure zoriona ematea eta gure txalo handia. Angel Lertxundik berak jasoko du saria, Patxi Baztarrikaren gandik eta Eloi Egibarren gandik. Jon Unanuek telefonoz deitu zidanean sariaren berri emanez, eta lehendabiziko idazlean nintzela saria 2 aldiz irabazten zuena. Postariak beti deitzen du 2 aldiz, esan zidan humorez. Zoaz infernura Laztanaren hasieran datorren aipuko liburua gogoraraziz.
Eskerrik asko orduko sariarengatik, eskerrik asko gaurkoagatik. Azken 30 urteotan asko jaso omen dugu literaturaren maila. Eta hori esaten denean, idazleak bakarrik aipatzen dira. Baina idazleok ez genuen aurrera egingo zuek gabe. Literaturak ez zuen maila jasoko, zuek ere, irakurleek, maila jaso ez bazenute. Bada, gaur zuek ekarri nahi zaituzte gogora, modu bereizi batez. Nire liburu bozkatu duzuen, eta bozkatu ez duzuen irakurleak. Irakurle anonimoak, irakurle errealak, irakurle beharrezkoak. Idazleok askotan behar bezala zaintzen ez zaituztegunak. Ez nuke ahaztu nahi, ez dut ahaztu nahi. Idazle eta irakurle elkarrekin gara literatura. Elkarrenganako babesari esker egiten ari gara gure literatura. Norbaitek liburu bat azpimarratzen duenean, bere burua azpimarratzen ari dela zioen Julio Cortázarrek. Norbait liburu bat irakurtzen ari denean, bere burua irakurtzen ari da. Esan dezakegu guk. Mila esker denagatik. Larramendi Bazkunak ekimen ugari eraman ditu aurrera. Asko, Jon, asko. Bi bakarrik aipatzen utziko diak. Aiurri, ekimena batetik eta bestetik beterriko liburua, eta orain honekin batera baita ere 111 akademia. Eta hori da gaur hemen elkartu gaituena. Beterriko liburua, ekimen benetan berezia, ezoikoa, irakurlearen saria, eta idazleek ondo dakigunez bereziki ondo maite dutena. Eta zer esan Angel Lertxundiri buruz? Aitortu behar dizuet, lotxa puska bat ere ematen dirala, Lertxundiri buruz publikoan hitz egiteak, bera aurrean dela are gehiago, ez baitakit bere neurrirako egokiaren ezer esaten asmatuko dudan. Irudikatzen dut Angel Lertxundi bere langelan zautzen, pertsonari ez inguratuta, handitu inguruan hainbat eta hainbat itzal, isla garbikoak gehienak, lausoagoak bakan batzuk, handa besteak beste Peke izeneko baroneta, Gazibel gaztearekin solasean, zaldun beltza destainez begira dutela, Nora gaztea, itsasoari so dago kalesa batetik, ondoan eserita duen aita zaharraren begirada zorrotzari kasurik egin gabe, jaramonik egiteke, Norari begira Andreas Marinela, belaontzian soka txirikordatzen. Eskerrik asko bere betan handu. Zorionak beterreko liburua sari honegatik. Zorionak hori aukeratu duten guztiei. Asko oso gogonez irakurri genuen liburu hori, hasita utzi ezin genuen hori saritzeagatik.